Fagota da. Haiz egurrezko instrumentuen familiakoa. Eta mi edo kaina sinplarekin jotzen da. Ez, gaizki esan duzu. Fagotak kaina bikoitza erabiltzen du. Benetan? Bikoitza? Bikoitza, hala da. Ikusi nahi alduzu. Bai, jakina? Guazen. Nondik ateratzen dituzu hainbeste kaina? Babitu, egurra bambukaina berak ematen digu. Hau, tolestu eta bihurtu da kaina bikoitza batean. Magia. Bai? Jarriko genioke alambretxoa, aritxoa jarri, punta moztu, eta azkenik zorroztu. Eta guztianik egin behar dut? Ez, lasai. Ikaslein ni prestatzen dizkiet niak. Baina noiz bait, profesional izan nahi baduzu, zuk egin beharko dituzu. Ia ba. Ja? Barrunago sartu. Hortxe. Primeran egin dezu. Eta orain fagota muntatuko dugu. Bai, noski. Guazen. Hemendik hasiko gera. Kulata du izena eta registro ertainako notak jotzen ditu. Honen gainean, tudelera jarriko dugu. Beste honek ordea, nota altuena jotzen ditu. Eta azkenik, gorputz zentrala. Kanpaiarekin batera, nota grabena jotzen ditu. Tudela. Eta osatuta dago. Ez, mi edo kaina bikoitza falta zaizu. Arrazoia dezu. Orain gontan bai. Prez gaude. Frogatxo bat egingo dugu. Ea asmatzen dezun, zein erregistroan jotzen ari naizen. Ondo, zuek lagundu, Hau oso erraza da, erregistro grabeena. Oso ondo, asmatu duzu. Kuletak sortzen du, ezta? Ze, kortina atze diren zuten? Bueno, bai. Oso ondo, asmatu dezu. Primeran esan dezu. Ez dezute beste zerbait somatu. Kanta txiki honek primeran erakusten du fagotak duen trebetasuna estakatoa jotzen. Estakatoa? Estakatoa? Nota motza jo. Ze bitxia, Ai, txontxon, lehen esan dugu 3 erregistro zeudela, eta guk orain arte esan ditugu grabeena, ertaina, Badakitzein den 3. Nik ere bai. Seguru? Begiak itxi.
Pianoa? Fagota. Erregistro altua. Tudelerak egiten du. Osondo? Bai, baina piano jolea nun dago? Ni magia egiten dakit. Baldakizute zenbat neurtzen du fagotak? 60 zentimetro. Bikotu bezala. Ez gexo. Metro bat... Begiratu. Buelta ematen du tuboak. Baina zuzen jarri eta 2 metro eta 40 zentimetrora iristen da. 2 metro eta Baina ez da handiena. Handiagoa dago. Hau, kontrafagota da. 3 buelta ematen ditu. Ta baldakizute zenbat neurtzen duen? 6 metro. Zutik jarrita 6 metro? 6 metro. Eta hemen etxeko txikiena, fagotinoa deitzen diogu. Eta oso aproposa da, esku txikiekin jotzeko. Fagot hitza alemanieratik dator. Kartofen, patata, fagot, musika instrumentua. Fagot gallegotik handator. Fagotiño! Fagot euskara da. Hitz konposatua. Fa, geidot, fagot. Ba ez bata eta ez bestea. Badirudi frantsesetik datorrela. Eta frantsesez fagot egurtxorta da. Eta horrela desmontatuta dagoenean, sua pizteko egurtxoa dirudite. Erabakita, fagota ikasiko du.